Bildu taldearen ordezkaria den Urruzuno jaunak dauka hitza. Mahaiburu Andrea, legebiltzarkideok, guk gure zuzenketaren edo erdibidekoaren zentzua azaltzerakoan batez ere adostasuna aurkitu dugu. UPyD gaur hemen planteatu nahi duen eztabaida uste dugulako abiapuntu okerretik hasten dela. Abiapuntu okerretik hasten da uste dugulako izan ere EITBren arazo nagusia ez dela bere dimentsioa, eta arazo nagusia jendartearen atxikimendua galdu izana dela. EITB oso egoera txarrean dago, eta oso egoera txarrean dago arlo guztietan. Beste kontu bat da, murrizketen politikek eta zuzendaritza berriak iragarri dituen azken hauek kontuan hartzen baldin baditugu, 2009tik eguneko 36an murriztu da EITBren aurrekontua. Berez, murrizketen politikek eta urteetako kudeak eta kaskarrak ekoizpena murriztu izana eta ondorioz langilegoaren zati bat azpi erabilia izatea. Hori beste kontu bat litzateke momentu honetan. Eta hori horrela bada, dudabarik soluzio bidean jarri beharko da eta ikusi beharko da nola gauzatzen den langilego guztiaren zein egitura guztien optimizazio eraginkorrako bat. Baina helburu nagusia Euskal Irrati Telebista publikoaren funtzioak ondo argitzea da. Ikus-entzunezkoen egungo egoeratik abiatuta, EITBek izan behar dituen helburu eta eredua argi izatea. Beraz, uste dugu akatsa litzatekeela, akats larria, gaur hemen UPyDek planteatzen duen parametroetan eztabaida finkatzea. Akatsa da, EITB egoera honetara ekarri duten faktoreetatik abstraitu eta momentuko azterketa oso koiunturalera mugatuko bagina eta momentuko egoera tamalgarri horren baitako neurriak hartzera soilik mugatuko bagina. Uste dugu eztabaida askoz sakonagoa dela, eta horregatik uste dugu egituraren dimentsioaren eztabaida edo eztabaida horrek nolabait lehenago beste prebio bat behar duela, eta prebio hori egituraren egokitzapena pixka bat jarraitzen diren helburuek definitua etorri behar dela. Eztabaida sakona dugu eskuartean, uste dugu hori dela hemendik aurrera, bizka bat aurrera atera behar duguna, eta eztabaida horren ardatzak eta oinarriak, osagaiak azken finean izan behar direnak, bizka bat hemen idatzia nituen arren, orain dela oso minutu gutxi jaso dut EITBko profesional hainbatek idatzitako artikulu bat, eta sailburu andrea ere hemen dagoenez, igual aprobetxatuko dut artikulu horren laburpen txiki bat egiteko, eta honela dio, 5 puntu EITBrentzat. Lehen puntuan aipatzen du EITBek Euskal Herritarren zerbitzuko erakunde publikoa izan behar du. Jarraitu egiten du, ez dut guztia irakurriko. Bigarren puntuan esaten du, EITBek bete egin behar du sortzetik duen euskara bultzatu eta normaltzeko helburu estrategikoa. Ondorioz, edadudari eta eraginari dagokionean hizkuntzak duen lurraldetasunaren bezainbestekoa izan beharko du gutxienez. Honek esan nahi du, adibidez, Nafarroa eta Iparraldea kontuan izan behar direla ere. Hirugarren puntuan esaten du, ezi, informatu eta entretenitzeko zeregin hirukoitzerako beharrezkoa duen independentziak lege berri baten bidez sakoneko aldaketa ekarri behar die zuzendaritza organoak aukeratzeko dauden moduei. Laugarrenean, EITBek eredugarria izan behar du gaurko euskal kulturaren funtsezko osagaien errespetuan. Eta amaitzeko, 5. esaten du EITBek kalitatezko erreferentzia profesionala izaten saiatu behar duela ikusentzunezkoen munduan. Guretzat, hauek dira osagaiak, hauek dira oinarriak, hauek dira ardatzak, baldin eta
EITB dagoen egoera tamalgarritik atera nahi baldin badugu. Alderdi Popularreko kideak esan duen bezala, digitalizazio munduan jauzia eman da, EITBek mundu horretan lehiatu behar du, eta guk lehia horretan EITBek lehiatu behar baldin badu, gaurkoan argi eta garbi utzi nahi dugun mezua da, EITBek besteek eskaintzen ez duten zerbait eskaini behar duela da. Beraz, zer da EITBek eskaini dezakeena beste guztiek eskaini ezin izan dezaketena? Euskara, euskal kultura eta hurbiltasuna. Beraz, osagai horien baitan planteatzen dugu eztabaida bat, hausnarketa bat non adituak, profesionalak, tokiko irrati telebistak eta hainbat sektore bilduko dituena aurrera eraman beharrean ezinbestez aurkitzen gara. Besterik ez. Eskerrik asko, Urruzuno jauna.